ezagutu ditzagun gaurko urriaren 26ko estreinaldiak zinemetan Arantxa Ibarraren eskutik. Zer moduz? Ondo, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Aspaldiko. Bai. Bueno, hilabete bat gutxi gora bera, bai, gutxi gora bera pasatuko zen, hilabete bat, bai. Berriak izango dituzu zure laburmetraiaren inguruan. Bai, eske hori negoen pentsatzen, azkenengoan ez dakit ze jaialigatik itzigin, bueno, suposatzen dut Lekeitxo eta egon ginen bebai Santurtzikoagatik hitz egiten, Donostikoagatik bebai egon ginen hitz egiten, egon nintzen bertan. Eta orain daukat berriak, Pontevedran egongo da Kurtesen, eta egongo da bebai, bueno, egonda Portugalen bebai Farkumen. Eta gaur entera naiz, Mexiko bebai aukeratu dutela, deitzen da Patxeko jaialdia, Mexikora arte joango da, osea, que posik. Eta Kolombiara bebai, joango da, Cine del Sur jaialdi da. Orduan, ba, bueno, badoa, pixka bat apurka-apurka ez bakarrik hemen zehar, baizik eta Galizin, Portugalen, Mexikon, Kolombian, da hori azaroan izango da. Orduan, ba, bueno, pozik, ze, ikusten dudana da, Ego Ameriketan ba, jendeak ulertzen duela Juneen historioa, ero ezakit, maten dit, espiritual puntua daukanetik fin laburrak Junek, ba, hobeto ulertzen dutela, ero, eza, nik nahi dudana bentsate transmititu ulertu egiten dutela. Ez? Balore unibertsalak daude orduan, bai, historioan. Bai, gainera, eza, eriotzagatik hitz egiten da, era batera, ez dena betikoa, eta orduan, ba, ezakit, egiten zait, beraiek ulertu egin dutela, ez? Indian bezala, egon zen bezala, eta Ego Ameriketan eta Indian eta horrelako lekuetan, ematen dit ulertu, hobeto egin ulertu dutela. Sentikortasun berezia orduan. Bai, bai, hori da, bai. Ze adibidez beste leku batzutan igual lehengoko munduan esaten dan bezala, ez? Bueno, kenduta Euskal Herria eta orain Galizia, Asturias eta Portugal eta kenduta beste lekutan eta oraindik ez dute aukeratu, ez? Orduan, ez? Kenduta goiko, eza, iparralde puntua, ez? Bai. Eta gero Ego Ameriketan eta Indian. Ba, bueno, hori nago ni pentsatzen, ez dakit daukan zer ikusia, ero ez, baina askorrik esaten dit daukala zer ikusia, ze Indian eta Ego Ameriketan eriotza eta beste erabatera ikusten dute, eta sentikortasun ezberdina daukate, ez dakit. Hobeto ulertu dute, nire ustez behintzat, historioa. Eta eriotza ulertzeko filosofia edo era hori, hemen Euskal Herrian egiten den moduan da, edo zure ezakitzetan oinarritu zara? Ba, ezin dut esan. Bale. Ze, justo... Sorpresa. Sorpresa da, eta ikusiko duzu, ikusten duzuenean hitz egingo du hobeto, baina, a ber, eriotzagatik, eza, berez da neskatxo bat ezberdina dela, bere buruarekin oso gustura dagoela, nahiz eta ezberdina izan, eta, ba, bueno, bera divertitzen da, jolazten du gauza askokin. Baina, bebe joaten da hierrira, asko joaten da hierrira, apaintzera iubiak, eta, bueno, da, neska, berezia, ezberdina, eta, bueno, hor usten dut. Oso gai aproposa data huetan, ez gainera? Bai, ez? Bai. Halloweenarekin, eta, ez? Bai. Gero hitz egingo dugu, Halloweenagaitik, ze badaukagu estreinaldiak, badakizu, Halloween heltzen denean, estatu batuetatik ematen du, ez? Halloween bentsat hor, kristonak egiten dute. Bueno, eta hemen bai gero hitz egingo dugu, hemen bai geruta jende gehiago, gau beltza, ero harimen gaua, ero, ez? Asko ospatzen dute. Berreskuratzeko lehena ospatzen zena, ez? Bai, hori, betidanik ospatu egin delako, ez? Hori da. Ez dakit nekazari eren. Hori da. Ja, ezke ez dakit ja esan orain, ero amairako utzi, nahi baduzu hasiko gara lehen. Bai, lehendabizi estreina, bueno, nahi duzuna. Nahi duzun bezala, amairako utziko dugu Halloweenekoak, ez? Kontatzeko eta hitz egingo dugu pixka bat hori izan duzunaz be bai. Bai, Euskadin bentzat egia da, hori kontatuko dugu gero. Baina guazen aztera animazioko film batekin, Un día más con vida, gainera zuzendaria bidira bat polakoa da, Damian, baina bestea Raúl de la Fuente, amengoa dela Iruñakoa, eta, bueno, kriston arrakazta eukidu zinemaldian publikoaren saria lortu zuen, eta Europako filmeko hautaketa bat badauka. Animazioa da, baina da animazioaren parte bat dauka
kazetaritza, gerrako kazetaritza, zu generoa dauka dokumentalaren barruan, ez? Orduan, animazioan egin alduzu estena batzuk ezin duzunak egin dokumentalean, ez? Fiska bat onirikoagoa pini, ero gauza pasatu diren gauzak epini bestera batera, ez? Dokumentalean ezin duzunak, baina daude irudi asko bai benetakoak direnak dokumentalekoak. Orduan, hemen, 1975-eko Angolako gerra hotzean pasatu zena, portugesan aurka, han beste hiltzen ziren, kriston gerra egon zen hor, da hor dago kokatuta eta erreportai bat, kazetari bat, polakoa joaten da bertara, eta hor pasatu zuen gauza guztikin, zelan idazlea egin zen, eta liburu bat idatzen zuen El Imperio, eta hor dago oinarrituta hau filmea, ez? Eta gero dago gerrillera bat bebai, hitz egiten dutena gerrillera horregatik, neska afrikarragatik oso indarrazkokoa, ez? Eta hor duan, nik uste dut, Ego Ameriketan eta daukat etxe, ez, figura, esaten duen bezala, hanbeste hil direnak representatzen duen figura, eta hemen adibidez, Afrikan hanbeste biktima daude, hanbeste hil dira, ez daukat bat, esaten duen bezala, figura bat, ez, representatzen ditena, esaten duena. Eta hemen nahi dute ez astutea, hori gerrillera, hori neska esaten dutenagatik hitz egiten dute, oneri kazetariari asko gustatzen zitzaionela, eta orduan oso ondo egina dago, hau, animazioa. Zinemaldian ikusi zenuen? Bai, zinemaldian ikusi nuen, eta gainera publikoa, eta gero gidoia bai irabazi zuen. Eta goia bat dauka parte dela fontek, ez? Bai, hori da, harinago. Egia esan, gauzasko dago egiten oso honak, eta dokumental munduan batez ere oso ondo doa. Bai. Orduan, hau da, ukeko dugu aukera, zinean ikusteko. Osa, nahi baduzu ikusiko dugu trailerra. Ea. Sentimos una angustia especial. Es una lección aprendida a través de la historia. Correrá la sangre. África está despertando, ¿eh? Por fin. ¿Estás loco? No vas a poner un pie fuera de esta ciudad. ¿Cuántas veces quieres que te lo diga? Aquí está mi historia. No necesitaré ningún permiso si voy contigo. Eres un puto loco. Hablo muy en serio, Arthur. ¡Prensa! ¡Somos periodistas! ¡No! En la guerra muere gente. Es importante que el mundo lo sepa. ¿Eres un espía o qué? Tranquila, Carlota. Es nuestro amigo. ¿Los sudafricanos? Los han visto esta mañana. Están cruzando la frontera ahora mismo. Hay que informar a Luanda. ¿Qué vas a decir? Arthur, somos los únicos periodistas del mundo con esta información. ¡Borrarán Angola del mapa! No estamos hablando de la Guerra Fría, Ricardo. ¡Arthur! ¡Ayuda! Para el coche. Hablamos de salvar vidas. El futuro de Angola, camarada. Asegúrate de que no nos olviden. Bueno, eta gero hemendik animaziotik pasatuko gara beste pelikula batera, ez daukana zer ikusirik, Austriako filme bat, Egon Seil, ero nik ez dakite Austria-Aleman hitz egiten, esango dugu, baina margolari ez oso ezaguna izan zen, eta eukizuen eso polemikaz kokitzen zuen, ze gustatzen zaion erotismoa erretratatzea, emakumeak, eta asko gustatzen zitzaion emakumeak margotzea, pixka bat postura ezberdinetan, eta badakizu ez. Orduan, hau Dieter Werner zuzendariak zuzendu du hau filma,
hogei garren mendearen hasieran beran margolarianen bizitza, bazela neska tartean egon zen denpora guztian, eta bebai asko erretratatzen zuen bere arreba. Ez? Bere arreba, iaia bildotxik, eta bere arreba, eza, zeukan, obsesio kristona, ez? Bere arrebarekin, ez? Honek margolariak. Baina, ikuspuntu artistiko batetik edo nola, bueno, auskalo, ez? Puntuak utziko dugu hor, bakoitzak aterako du bere, ez? Baina, bueno, obsesio handia dauka bere arrebarekin, eta gero beste neska batekin bebai, kuadro oso garrantzitsuena berena da La Muerte y la Doncella, horko pertsonai bat da beste neska, eta Klimt mentoria izan zen berana, asko gustatzen zitzaiona egon zail hau margolaria, orduan, ba, bueno, honek pelikulak izaten direnak margolarianenak, ba, hor daukagu hau, pelikula bat, ba, pixka bat ikasteko bere bizitzaz, esaten da bezala, ze lako munduan, ez, mugitzen zen hor momentuan, eta batez be zelako polemika eduki zuen, ez? Eta zelan kostatu zitzaion, ez? Horre gauzak aurrera ateratzea, Orduan interesgarria da, Pelikulakin gauza asko ikasten da. Bai, bai, bai. Beste mundu batzuk, ez? Deskubritzen. Bai, bai. Nimmst du mir heute am Abend mit dem Brater? Kinder lassen es doch nicht rein. Ich sag's der Mutter. Das ist normal angedacht, Modell zu stellen. Die hast du bestellt? Sie kommen doch zum Akt stehen. Das ist meine Schwester. Du zeichnest die nackt? So hast du den Klimt? Soll vielleicht die Wahl einmal für dich sitzen? Blick bitte auf mich richten. Kennst du die Unterhosen noch ein Stück hochziehen? Wohnt hier Herr Egon Schiele, Kunstmaler. Worum geht's? Zur Vorladung fürs Bezirksgericht. Das ist abscheulich. Das ist Pornografie. Ich bin Künstler. Ich habe die Verantwortung, die Freiheit der Kunst zu verteidigen. Jetzt ist wieder eine bei ihm. Wahrscheinlich zwei Huren. Ich würde ja auch gerne mal bei Ihnen Modell stehen. Bleib so. Riecht den Oberkörper noch ein bisschen auf? Arbeiten wir schon. Ich arbeite immer. Du schreibst auch meinen Namen aufs Bild. Na, mein Name kommt drauf. Ich bin der Künstler. Du lässt dich von der um den Finger wickeln. Anton und ich wollen heiraten. Du musst warten, bis du 21 bist. Voll lass ich dich nicht heiraten. Du darfst alles und ich darf nichts. Es reicht, Gerti! Meine Großmutter hat immer gesagt, eine Frau soll sich für den Richtigen aufheben. Aber die hat mich für dich aufgehoben. Wenn ich sie frage, ob sie mich heiraten wollen, Fräulein Edith, dann wird ihnen das keiner verbieten können. Dem Egon ist alles egal. Du hast doch versprochen, dass es aus ist mit ihr. Hör mir auf mit deiner ständigen Eifersucht! Du hast jetzt jemanden festhalten, der dich verlassen wird. Hey, Gott! Walli, ich brauch die! Für das Bild! Ja, bai, bai. Eta, bueno, ba, amendi pasatuko gara, Espainiar pelikula batera, Quien te cantará, Carlos Bermutena, Magical Girl. Eta, bueno, esa, hau bere hirugarrena da, eta oso zuzendari, bueno, dauka oso fama ona, Carlos Bermutek, segiten du bere punto, bere ikus puntu ezberdinatik ez, beti bizka bat eriotza gati bebai hitz egiten du asko, eta, bueno, amen Quien te cantará, Nadia Nirri lana egiten du, eta Natalia de Molina, bebai, dago, orduan, hemen, larogeita hamarkadan hor, abeslaria bera, Nayan Imri abeslaria zen, estripu bat eukitzen du, eta ez du gogoratzen, ez? Ba, bere gauzak eta hori. Orduan, beste neska bat dago, bera imitatzen duena karaokeak eta egiten, eta orduan, claro, bera berriro bueltatzeko, 2000 urtean berriro bueltatzeko abestera eta hori dana, ez dago gogoratzen, zelakoa zen bera. Eta orduan, erakutsi behar dio, berari imitatzen zionak, ez? Karaokea, beti da bilena berari imitatzen, horrek erakutsi behar dio berari, ba, zelakoa zen, ez? Eta orduan, dago hor puntu, ez? Puntu erraro bat, ez? Ezan da, oza, ni naiz hori, baina ni horrelakoa naiz, ero benetan nintzen horrelakoa, ero ez, hor puntuan, ez asko gustatzen zaio, ez horrek jokoak buruarekin, eta ez, askotan ezaten dutean, hemen pelikulan daude
mamuak daude, egon gabe mamuak, ez? Ez, fantasmak horrek zaten dira mamuak, ez? Orduan, da pelikula bat oso gomendagarria, ezberdina, eta esaten dute, ba, ez, duka bere zeioa, ez? Carlos Bermuten puntua hori, ez? Bizka bat batzuntzako izan daiteke, bizka bat arraroa, ez? Horren beste sartzen zarenean, buruan eta nin naiz ez naiz, ero ni horrelakoa naiz, ni espa naiz ezagutzen, ni horrelakoa ez. Ze askotan igual, bera abeslariaren mundua oso oso famatua eta, bueno, kriston neherrak hasta zeukana eta hori dana, ez dakigu bertan momentuan hori erakusten bazuen, ero horrelakoa bazen. Bai. Ze, klaro, erakusten dionak zer dakin olakoa zen, berez? Zartzen duen irudia eta benetazko, bai. Darduan hor puntuan jolazten du pixka bat, ez? Eta, bueno, daukagu, esatzen da bezala, aukera oso ezberdinak, ez? Orain momentuan, animazioa, gero margolaria, eta hau, ez, Carlos Bermutena. Desde que me desperté en el hospital, siento un ritmo todo el tiempo. Es una canción lejana, que retumba en todas las cosas. Puedes sentirla tú. Porque a mí me va a reventar por dentro. Lila, cariño. ¿Sabes quién soy? ¿Sabes quién es ella? Lila Casen. Llevas 10 años sin cantar. Por eso hemos organizado tu regreso a los escenarios. ¿Y si no volviese a cantar? Eres única. No había visto a nadie interpretar tan bien una canción de Lila. Para mí, Lila siempre va a ser una estrella. ¿Y por qué me cuentas a mí todo esto? Porque quiero que ayudes a Lila. Si Lila no puede recordar que es Lila, necesitamos que aprenda a serlo. Y ella quiere que seas tú quien la enseñe. Violeta, te presento a Lila. Hola. Blanca me ha dicho que tienes una hija. El día que ella nació fue la primera vez que escuché una canción tuya. Fue el día más feliz de mi vida. Claro. Tener una hija tiene que ser bonito. Mamá, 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 mamá. Nadie se convierte en Lila en un día. Ni siquiera tú. Daukagu. Eta orain pasatuko gara Frantziara. Frantziara pasatuko gara. Un seductor a la francesa. Hor daukagu izen buruan. Bai, ez da? Un seductor a la francesa. Eta zuzendaria Laurent Tidar. Eta hemen agertzen da Jean Dujardin artista, de artistin zuen aktorea. Eta oso... bueno, beti horrelako filmak eta egiten oso ondo, ze The Artist egin zuenean ez zuen hitz egiten ez ebez, da dana bere espresioarekin eta keinuekin eta egiten zuen ez. Da hemen pelikulan, ba oso ondo seduktorearen egiteko eta, bueno, primeran dago hemen. Baina daukagu pelikula bat komedia dana, baina da, 1809 urtera joaten gara, Napoleoneko gerrak zeudenean, eta esaten duzu joat, danak epokako jantzita, eta bueno, pixka bat horrela, eta, baina da komedia bat, ez? Eta dira, naztatzen du gauza bi, ematen duena dana oso serio izan behar dela, eta danak kolorea, ropak eta danak kriston ondoa epinita, baina dauka umorea eta komedia, ze, klaro, bera da, gerrara joan behar da, eta bere emazte gaiarekin ezkondu baino lehen, gerrara joan behar da, eta orduan, gerrara joaten denean, ba, gaixotzen azten da bere, ez, emazte gaia, ez da, eta orduan, aizpak, emazte gaiaren aizpak, ba, ez gaixotzeko pentsatzen du, jo, ba, ni hasiko naiz idazten berari kartak, bera gizona, seduktoria, ez, ez naizen bezala. Eta orduan hasten da idazten kartak, ba, esaten, ba, bueno, kriston heroia izango bazen bezala, ba, burrukan, gerran, eta, bueno, horrela da biela, kriston, ez, izango bazen bezala, dana guzurra da, berak asmatzen du.
da bizka bat berari ba, posteko bizik dabiela eta kriston ona dela, baina dago uzurra dana, porque da kriston oldarkorra, ies egiten dudanetik, ez da fadorea da, ez dauka zirik horrekin, ez, pertsona jarekin. Eta dena tonu humoretsu bat egin. Dana tonu humoretsuan, eta gero huelta egiten du. Eta huelta egiten du enean, claro, hor enredo bat dago, ez? Bai. Aizpak izaten dio, ez esan zelakoa zaren, ez esan, eta hor dago hori, ez, nazte borraztea. Eta da, komedia, lehenako, komedia klasikoa oso zuria esango dugu. Komedia klasikoa oso zuria, barra egitekoa, baina zine-zinea, ez? Zaten dan bezala. Eta horrekoarekin pixka bat antza, ez? Norberaren, bueno, nortasuna nolakoa den, ez dauka zer ikusirik. Bueno, bai, beste historio bat da, baina... Bai, nortasuna, ez dauka zer ikusirik, klaro, esaten den bezala, bat da, buruarekin, kriston, fantasmak eta, bueno, mamuak daukagunak esango dugu, eta oso sakona esango dugu, eta hemen da, honek, komedia romantiko bat... Superficialagoa, bai. Baina... Barre egiteko oso puntu on, oza, gidoi honarekin eta historio honarekin eta gero ondo eginda. Zaila da komedia egitea. Bai. Eta hau nik uste dut, honekin lortu dutela lehenako komedia klasikora joatea. Bai, eta gainera pelikuletan ordu terdi batetan zehar humorea mantentzea, ez? Barrea mantentzea, bai. Hori da, nahi baduzu eguazen ikustera trailerra, Seque sus lágrimas, Pauline. El emperador aplastará a los austríacos y volveremos en poco tiempo. ¿Me escribirá? Cada día, se lo prometo. No escribirá. Es un seductor, esa es la realidad. Un seductor. ¿Qué le ha pasado? Hace 3 años se marchó a Austria. Pauline se casó y es madre de 2 hijos y para ella está muerto y enterrado. He de tranquilizarla. No. Ni siquiera le escribió. Así que lo hice yo. Me hice pasar por usted. Le escribí cartas muy bonitas, por cierto, y en la última le hice zas. ¿Zas? Pero cuidado, Neville. Murió como un héroe. Sería una pena echarlo todo a perder. Ah, ya. ¡Neville! Ha regresado. Teníamos un acuerdo, debía marcharse. ¿Está loco? ¿Ha perdido la razón? Heme allí, solo ante 2000 ingleses que cargan hacia mí. Estaban a solo 100 metros. Apoyé el dedo en el gatillo y entonces... ¡Oh! Llegó la caballería. ¿Ese es el final? Es patético. Le doy la razón, pero es mi vida y uno no la elige. Neville, su impostura no durará ni 2 días. ¡Corté dedos y manos y brazos a voluntad! Elizabeth, si yo caigo, usted cae conmigo. Estoy fatigada. Voy a descansar a una habitación. La última al final del pasillo. Pauline. ¿Neville? ¿François? No. Perdón, esperaba otro. En otra ocasión, tal vez. No. Está a punto de desvirtuar mi obra. ¡Es el diablo! ¡Nos va a deshonrar! ¡Qué perra! El capitán Neville que he creado era fino, era sutil. En otra parte no soy nada. Aquí soy el capitán Neville. ¡Deténgase, Neville! Ya ha dado 12 pasos. Ah, había contado 11. Bueno, eta orain pasatuko gara izenburu bat oso luzea, La Sociedad Literaria y el Pastel de Piel de Patata. Ose, que luzea, ez? Hau gainera liburu batean dago oinarrituta. Eta idazleen eskabirek idatzeta. Nongoa? Ani, Bretaña handikoa da. Ani Barrow eta Marianne Schaffer idazleak idatzi zuten hori liburua, eta horrela deitzen zen, eta mantendu dute esaldi luzea, ez dakit zuzen atzen? Bai, badakitzen dela feminist, bueno. Bai, hori da. Bai. Bai, sonatzen dizu ez? Bai. Eta dago pixka bat honek, Gran Bretañakoa, ba honek Jane Austen eta estiloan pixka bat hori puntua dauka. Zuzendaria Mike Newell da, 4 bodas y un funeralekoa. Eta hemen, Guernsey Irlara joaten da neska bat idazten duena, gaude 1946an, bigarren gerra mundiala bukatuta Londresen, eta orduan, berak nahi du liburua idatzi, ez dauka zer idatzi, eta pixka bat dago galduta, eta karta bat dauka, Guernsey Irlatik, heltzen zaiona bere irakurketako klubera esaten etortzeko, eta orduan joaten da, kuriositatea, saber zer gertatu zen naziak zeudenean bertan herrian, herria hori, irla hori, Guernsey deitzen dana, okupazioa nazia zeukan, ez? Eta orduan horra joaten da irakurketako klubera, pixka bat jakitera ber hori karta, pertsonai pekuliarrak eta dira, ez? Eta horra azten da konturatzen,
Ze, claro, beraiek dira, esan da manera, resistentzia, ez? Resistentzia klandestinoa bezala zan, naziak zeudenean hor momentuan hanbeste, baina hor joaten da bera, hanbeste pertsonaik deskubritzen, ematen dutenak, baino, ez da, batzuk zirenak resistentziak eta egiten zutenak hori, ba, asko jo, egin behar zutenela naziakin eta egon, eta hor ikusten da pertsonai ezberdinak eroa modiozko historia bai dago, eta bueno, ez? Eta orduan, ba, bueno, kuriosoa da, ez? Nahi duzen, 4 bodas y un funeraleko zuzendaria daukagu hor Jane Austeneko epokako horrek puntuak, esaten duzuna neska feminista idazlea bai, ez? Bai. Eta, ez dai, horrelako... Osa, horrelako pelikula gustatzen zaien entzako, eh? Aproposa. Eta bai, da, gainera egin dira pelikula pila bat bigarren mundu gerrari buruzkoak, bai, eta bueltan, bueno, azkenean hori, da egokitzapen bat, ez? Egin burua, liburuaten bai, baina beste ikuspuntu bat. Bai, bai, baina nik uste dut, amen puntuan, 4 bodas y un funeraleko zuzendariak honek, beti ematen dio, bazaket ez, ba, puntu bat, komedia romantiko hori, ez, hori puntua dauka, baina gero, oza, ikusiko dugu pastel de piel de patata zergatik deitzen dioten, ez, irakurketa klub horri, eta zelako pertsonaiek dauden, eta ez dala emoten duena bakarrek, baizik eta bakoitzak eskutatzen du, gauza ezberdinak ezin dugunak esan, baina, bueno, ez, eska bat, bai, bitxia esango dugu. Beste aukera bat. Beste aukera bat, oza, guazen ikustera. Estimada señorita Ashton, me llamo Dorsey Adams. Pertenezco a un club de lectura, la Sociedad Literaria y el Pastel de Piel de Patata de Guernsey. El club de lectura se convirtió en nuestro refugio durante la ocupación alemana. No puedo dejarlo. Ellos tuvieron que vivir con el enemigo. Por fin tengo algo serio sobre lo que escribir. Una escritora de verdad viene a vernos. Me encantaría escribir sobre ustedes, sobre la sociedad. Y a la fundadora, Elizabeth McKenna, tengo muchas ganas de conocerla. No va a conocerla. ¿Qué pasó? Eso no debo contártelo yo. No quieren que escriba sobre ellos. La guerra no ha terminado para ellos. Aún no. Elizabeth hizo lo que le pedía el corazón. ¡Todos me dais asco! Debes hacer lo mismo. Tienes ese coraje. No eres como esperaba. ¿Cómo me imaginaba, señora Adams? Siento que su vida ha cambiado la perspectiva de la mía para siempre. Si los libros tienen el poder de reunir a la gente, que este haga su magia. Pero todavía no has disfrutado de la experiencia completa, un pastel de piel de patata. La Sociedad Literaria y el Pastel de Piel de Patata. Eta on pasatuko gara el fotógrafo de Mannhausenera, espainiarra, hor daukagu Mario Casas, Mannhausen kanpo konzentrazioan gertatu zena, espainiarre presoak egon ziren, da bera da argazkilaria, da zelan, hau benetan gertatutako da zelan berak, saiatu zen argazkiak ateratzen, arriskuan epintzen, jakiteko zer gertatu zen, ez? Bertan, ez, konzentrazio hor kanpoan beste gauza gertatu zenak, eta Nurenbergeko epaiketan, horrela, nazi, bueno, kriston mailako naziak, ez, harrapatu zutenela, behan, ez, argazkiekin. Eta bera izan zen Francisk, bueno, beran pertsonaia, frantzez egiten duenaren pertsonaia bakarra izan zen testigua joan zena, ez, horrepek eta dorri buruz da hori pelikula Martan Targarona, Martar Garona da zuzendaria, egin duena, eta nahiko ondo epini diote, nahiko ondo epini diote, bera pelikula bai argazki oso ona dauka, esaten dute Mario Casas bai oso ondo dagoela, bera, askotan esaten dute aktorea dala pixka bat, como... Ez, ba... Niretzat gero eta hobe, osea, gero eta gehiago gustatzen zait niri personalki. Bai, ez? Ba, nik uste dut,
faltatzen zaiona dela bokalizazioa, bai. Eta pizka bat hori, ez hitz egiteko puntuan hor, ez da? Bai, beti esan esan da balbuzeatzen du, baina baina bueno, badoa. Niri bai, badoa, ez da? Bai, niri gustatzen zait, eta ni pentsatzen nuena baino hobea da. Zer, ziren beti izaten duzu, ba, hau ez, betiko mutil ederra, ez dakiz eta dakiz, baina ez badua, baina egia da ahoskatzeko eta bizka bat oraindik ez. Ba, baina zain? Oso paper anitzak egin ditu, eta ba, niri, bai, esaten dizut, eta hasieran ez naiz izan hasieratik bere fana, osea, baina, bai, osea, ikusi dut, bai, malgutasuna duela. Ba, oazen ikustera, ber, hamen trailerra, berana. En Mauthausen, todo está preparado para impresionarte. Los españoles fuimos de los primeros en llegar. Me llamo Francesc Boix. Esto no ha sido un intento de fuga. Les han disparado de frente. Tenemos las imágenes de nuestros compañeros asesinados. Tenemos pruebas para incriminarles. Nadie lo creerá si no lo ven. ¿Se puede saber qué estás haciendo? No podemos quemar las pruebas de lo que han hecho. Eta, bueno, orain bukatzeko guazen Halloween dator, Halloween dator, eta hemen daukagu bi, bi aukera. Bat, La Noche de Halloween, nagusientzako, hemen daukagu Jamie Lee Curtis, orain dela 40 urte hasi zena egiten La Noche de Halloween, eta slasher bat berriro egiten dute honek, ja horrelako pelikulak beste egiten dutenak, slasher bat egiten dute ostabe, omenaldi bat bezala. Ez du ematen jarraiera dala bezala baizik eta ematen du omenaldi bat bezala dala, ez Mike Myers gaiztoa gertzen da berriro, da beraien artean berriro ez, aurkain behar dute, beraia hamenka zuen amona da, eta oraingoan dago prestatuta, ez? Punto feminista esaten den bezala Terminatorreko Linda Hamilton bezala, ez? Esan punto feminista egonda prestatzen monstru horren aurka egoteko, ez? Eta orduan, ba bueno, hemen daukagu David Gordon zuzendariak egin duena, John Carpenter lehengoa egin zuena, hemen produkzioan dago, eh? Eta bueno, jendeari gustatzen zaionari 1978ko pelikula ezaguna den saga guztiak eta gauza, pelikula guztiak, slasher guztiak agertu direnak, ez? Honen kontura, ba, neraben hilketak eta badakizu horren hanbeste daude horrelakoak, ez? Ba, hemen daukate, ez? La Noche de Halloween, eh? Iguazen ikustera, ber? Un, dos, tres, probando, grabando. Estamos investigando al paciente que mató a 4 adolescentes la noche de Halloween de 1978. Fue abatido por su propio psiquiatra y detenido esa misma noche. Y lleva 40 años encerrado. Hola, Michael. Tengo algo que podría interesarte. A toda mi familia se le va la pinza en esta época del año. Bueno, es que tu abuela es Laurie Strode. Casi la mata. ¿No fue su hermano el que se cargó a todas esas canguros? No, no fue su hermano. Eso se lo inventó la gente. ¿Sabes que rezo todas las noches para que se fugue? ¿Y por qué haces eso? Para poder matarlo. ¡Cuidado!
se ha estrellado. Mamá, ¿de qué estás hablando? Michael se ha escapado. Perdona, está ocupado. ¿Hola? Él estaba esperando esta noche. Me esperaba a mí. Y yo a él. ¡Fuera! ¡Meteos en casa! ¡Meteos dentro! ¿Tú no crees en el hombre del saco? No. ¡Está aquí! ¡Michael! Deberías. Cierras la puerta del armario. Eta bestea, orain datorrena, Pesadilla 2, Noche de Halloween, hau bai estatu batuetatik dator, Halloweeneko badakizuanak, bai, estatu batuetik. Nagusia. Da famili guztientzako, ez da bakarrik nagusientzako, baizik eta famili guztientzako. Bildurra badauka umeentzako pixka bat, baina bueno, gehiago da aventura eta komedia, baina badauka beldurran puntua. Eta orduan, hor Jack Black egiten du Robert Lichtenstein autorearen bere papela pixka bat agertzen da bakarrik, umeak daude protagonista, baina protagonista bak izan da, hemen, Slappy, dala muñekoa, lehengoan agertzen zana, hemen agertzen da, bengantza, oza, nahi dute zan, muñekoan konek izaten direnak bentriloko bezala, bai. Ez? Horain txikusiko dugu trailean, bentriloko bezala Slappy, Santiago segurak epini dio ahotza, eta orduan da bera da gaiztoena, eta berak manejatzen du danak, ez, gaizto guztiak. Eta orduan honek baumeak pasatuko dute txarto, ez, Slappyk manejatzen duen monstruo guztiak, hasta otzo gomazko horrek, gominolak horrek, bai, atakago egiten dute, ez? Hora, jende guztiak hori izaten du, joe, bakarrik gominolak, eta gero de repente atakatzen azten dira, ez? Orduan da, baumeentzako, divertigarria, familientzako, Halloween dator, eta orduan ba, bueno, ez? Nahi badu zeukuziko dugu horrein. Me encantan las rebajas de Halloween. Hola, muchachos. Carru, Marri, Odona Loma, Molano Carrano. Gainera Jack Black, oza, nik ere gustoko dut. Jack Black bai, ez da? Ze pelikula gustatzen zaizu, Jack Blackena? Bueno, ikusi ditut pila bat eta da ere malgutasun handiko, baina ere batez ere humoretsu tonuan. Hemen gitxe gertzen da, lehenengoan gehiago agertu zen, baina berak egiten du estatu batuetan ahotza, Slappyrena, eta gero bera pertsonaia egiten duena, klaro. Eta orduan hemen Slappyrena muñeko hori bentrilokoarena, Santiago Segurak egiten du. Eta bueno, Halloween egatik hitz egiten, esan dugun bezala, hemen bebai, beti, Euskalin beti egin izan da ariman eguna, ero gaua, ero txorimaloak, kalabazak, gero historioa, beldurrezko historioak kontatzeko batzen ziren, baserrietan eta hori beti egin da. Eta argazkiak daude gainera, hori da, hori da. Hanbeste gauza daude eta orduan, zergatik gustatzen zaigun horren beste hori? Haber, Halloween ezaguna da mundu guztian, baina guk euki dugu bai, eta orduan berreskuratu egin berdan, eta nahi nizun esan abesti bat egin du nik, ze joaten nahi zikaztoletaratan, nire ipuñak eta kontatzera, eta abesti batzu bai daukatu mei egiten dietena, baina oraingoan egin dut abestia, ez bakarrik melodia, baizik eta teklauarekin, gitarra, bajoa, eta dana,
nire teklaoarekin egon naiz ez. Dinazuk. Dana, konposaketa bat egin dut osoa abestiaren anik, eta umeentzako, ba, bueno, umeak eta ikastoletan eta ibiltzeko kantatzen euskeraz, berreskuratzeko gure, arimen eguna, arimen gaua, berreskuratzeko. Osea, nahi baduzu entzungo dugu. Ea. Izar guztiak beterik daude, gure familitar bazoaz. Argiaren indarrak bultzatuz, gurekin datoz gau baltzera. Trapuak atta, ikatzaz marka, bure zurrez inguratuta. Kandelak piztu, kalabazak atta, arimen eguna gurea da. Zera hemen daude, haiekin topan nahi bueltaka. Ierrian dantzan beti daude, biderdian galdu baitira. Gozokiz bete, ez ustez dantza, txori maloekin kantuka. Mamuak topa, trukota trampa, arimen eguna heldu da. Batetik zorgina pirulina, bestetik zonbita otzoa. Mozorroz jantzita elkarturik, kalean saltoka hueltaka. Trapuak atta, ikatzaz marka, bure zurrez inguratuta. Kandelak piztu, kalabazak atta, arimen eguna gura da. Gozokiz bete, ez ustez dantza, txori maloekin kantuka. Mamuak topa, trukota trampa, arimen eguna heldu da.